ikastenez esan behar dugu ondorio emankorrak sortu dituztela. Hala, euskarak hiztun berri asko irabazi ditu azken hamarkadetan. Eta horien artean, hainbat eta hainbat euskaltegietatik atera dira. Pandemia garaian, despistaturen batek galdetu izan digu. Ea zer moduz gauden, ea aurten denak ez dirigu. Ikastaroak aurrera eraman ezinean. Bai zera, osasun neurriak errespetaturik ohiko ikastaroekin jarraitzen dugu. Hori dela eta, nabarmendu nahi dugu, aurten ere euskaltegietan ari diren irakasleen eta ikasleen alegia. Biba zuen! Euskal Herrian, naiz munduko hainbat tokitan, aurten 40.000 gora herritar dabiltza euskaraz komunikatzeko bidea egiten. Bai hori. Hala eta gutxi ere, argi dago oraindik lan handia dugula egiteko. Euskal Herriko herritarren 45% zertakuna dira. Eta beraz, euskaltegi guztiak dira beharrezkoa, beharrezko jendearte euskalduna amets badugu. Euskaltegi sendoa behar ditugu. Euskal Herri osoko herritarrei euskara ikasteko aukera emateko baldintza egoki guztiekin. Horretarako, ezinbestean, EAEko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko administrazioetik bultzada estrategikoa eman behar zaio arloari. Zuen bultzaden ondorioz agintari politikoak mugiaraziko ditugu, nola ez. Alka, hori ez da nahikoa izan da. Euskarak herria behar baitu. Helduen euskalduntzen mugimendua sustatzeko eta euskaltegiei bultzada emateko, denok egin dezakegu geure ekarpena. Egunero eta aukera dugun guztietan euskara erabiliz eta prestigiatuz. Jendea euskaltegietara joan dadin animatuz. Matrikulazio kanpaina sustatuz. Euskaraz bizitzeko nahia plazaratuz. Gaur horren lekuko Euskal Herriko 85 txokotan baino gehiagotan elkartu gara. Milaka herritarraldi bare berean. Eta euskararen lekukoa kalera atera dugu. Bultza euskaltegia, bultza euskara aldarrikatzeko. Eskerrik asko. Euskalde, gaurko eguna ez dugu kasualitatez aukeratu. Izan ere, korrika atzeratu behar izan ez bagenu, gaur bertan bukatuko zateke. Baina azken urtean bizi izan dugu eta bizi dugun egoera korapilatxua, ez digut euskararen aldeko ekipenik garrantzitsuena aurten egiten. Esan bezala, korrika atzeratu dugu, baina ez dugu bertan behera utzi. Eta gainera, azpimarratu behar dugu, oraindik ere nahitaezkoa dela, duela 40 urte jaio zen ideia, ero eta zoragarri hura gauzatzea. Hortaz, AEK-an buru belarri ari gara lanean, datorren urtean 22. Korrika egin ahal izateko. 22. Korrika, inoiz baino beharrezkoagoa izango da, eta zuen guztion bultzada beharko dugu. Ziur gaude, babes edaldeia jasoko dugula zuen gaude. Apuntatu data, 2022 martxoaren 21-tik apirilaren 10-era. Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa!